Indartsuak ditugu gaur. Epa, ez dia maitzen, Hola, bai, Izan miluze espirituarekin gatoz gaur. Bueno, gaur ere bai. Baina xehetasun gehiago programak aurrera ginala. Izan miluze? Izan miluze. Espiritua. Bai. Ados? Guk konpartitzen Gu bagara, duguna. noski. Eurek be bai. Baita ere. Horraitik daudemen. Gure lehiakideak dira datozela. Pasa. Aseretakak, Niko da leire. Unai eta unai. Agian tatuaje bat izan daiteke, bai? Izan miluze. Izan miluze. Gero bat gehiago, Asierretekaitz. Tatuajerik asier bai. Bai? Batzu bai. Sorta bat, Nahi batez. Ekaitz bat, bapez. Batez. Ekaiten gorputza templua. Ez da gitzu zen bat. Ez dakitzu ze txoko gauden templu horretan. Berdina esaten dut, Jonek beti nire gorputza. Templua da. Bai, erdi erorian dagoena. Bueno, asier, zemat? Eskuetan, bezuetan? Hementxe bai, lau, bost, bai. Ondo, Vale, nahikoe. Besterik ez? Momentuz ez. Momentuz. Igual sakuekin... Zakua irabazita miluzeko zehazter? Ez, minutuko ez. Kasuetan miluzeko. ere egin, ez, ha? Gaitxak Bai, kirolari olimpikoak eta egiten, mila. Izan ginen olimpiadetan hemen txeuztaiak, bazakit, Miluzen izan gara, ilaskitan txonen aurpegiak. Asierretekaitz, bueno, mutrikutik datorren gure bikotien laugarren saioa dagoeneko. 500 euro, ekaitz? Ondo. Momentuz, zertarako, erabiliko dituzu, 500 euro horiek? Berdinakin segiko momentuz. Afai obio eta juergiare potentio eta... Ondo, etxi ordaintzeko momentuz ez? Momentuz ez. Azte burutxo bat pasatzeko. Bueno, azte buru pasa, ona Ari be gara bai. plana luzatzen. Ondo? Mazkaritik hasi ginen, mazkari parranda, azte buru pasa, ondo dago. Gau pasa behintzat geugaz, gaur ere bai. Gustora gaina. Asierrekaitz, ze intentziarekin, Asier? Betiko, haber saku eramanteun da... Hori, Ez dela, bentsate urrengoko pasa. Erto, iorladan? Ideak argi. Gabon? Niko Taleire? Bai, momentu segida galderarik ez dudala egin, ondo dago. Niko Taleire, zuek erne. Zer moduz bikote? Ondo. Gurean, hirugarren ez, eta 1000 euro eskuratu da. Bai. Japonia ipatu da, Niko. Bai. Ez dakit, emango don biletek lortzeko, baina, bueno, bestela altzurukoa juteko lain gasolina badeu. Zuz, altzikura 1000 eurorekin, eta Niko etxartenetik pasa, eta garatzetik eta bueltaskat, eta ez da plantxarra. Leire, zer moduz? Ondo. Bale, ados, momentu bat, Txalo eroa, Leireri. Ala ere! Zer moduz, ondo? Ala ere! Erantzunta egonda. Leire geratu da zain, eta bata Japonia eta besti ze moduz. Ez, konkretuki, zuk ere Japoniara joan nahi duzulako. B plana zein litzateke, Leire? Ez dakit, igual gertuxeago, adibidez, Eskoziara joan nahi. Ondo? Aste ondo. Orain arte, oso bidaiatu zaleak da zaret ez zuek? Bai, ni bai. Gero egia da, ikasketak hasi zen dituztenetik, bueno, ikasgelan ordu gehiago pasatako zaretela, gogoraraziko dugu, ari zarete ikasten... Biokimika. Eta... Biologia molekularra. Horrego porrekin ez dauka zerikusia handirik, ez da? Gero, haunditan esan arnuen, ikasketak amaituta Leire ze izan nahi zenukezuk? Ez dakit oso ondo ze egin, baina aukeretakoa da ilustrazio zientifikoa. Benetan? Zer derra? Ilustrazio zientifikoa, alegia, liburuak eta ateratzen direnean, marrazkiak zuk egitea? Bai, adibidez. Horrela, erraz ulertzeko hori da. Bai, posterrak, divulgazioa. Guau, ze derra. Posterrak egin, ondo? Niko, zuk? Ez dauket ez dara oso argi, baina, printzipioz ikerkuntzan, baina, gero bizi bueltasko ematetu. Egia da, eta oraindik 19 urte izan da. Eta ezkipa buelta geratzen. Ala ere, bitu, amuman... Entzune? Esaldi bat batakot, bai eskerrak zuen moduko gazti eta usten. Zientziara bidera, gautazuek! Bukatzeko barkatu, Leire, ondo? Bai. Vale, bikai, listo. Animo da zarte hon. Etorri barri, unai pari, unai eta unai ze moduz? Ondo. Unaitasuna. Bai. Nagusi. Unai S, jarri digute unai A. Bai. Ondo, bai, konponduko gara, ez da? Haulan, unai eta unai. Unai S, ondo dago, enpresa dotera ere. Klasekideak? Bai. Zer ikasten? Geologia. Zemakarren urtie? Hirugarren maila eta laugarren maila artean hor. Alegia, herentzia pixka bat ere. Hori da. Badara mazere, ondo. Ondo, Motxila ondo beteta, ez da? Unai zun ondizatoz? Lemoatik. Lemoatik? Tani Durangotik. Bueno, gertu ez da? Urbil. Bueno. Urbil eta klasien betiko lagun egin da. Ondo, nok ekarri da unor, miluzera? Nik. Lemoatik ja... Erantzukizun hori, unai eta ze intentzioz edo zerbaitik gogu etortzeko na? Klasekide batzuk hasi ziren, joan behar zari, ez dakiz zer, eta... Eurek
Bai. Zuek izendatuta. Ba, eta klaseki batzuko etorrite, hauz. Bale, ja, geologia ikasleak izan ditugu hemen, Ondo, Bai. Beti aipatzen da Euskal Filologia eta geologia ikasleak ere etorri. Eta ze intentziorekin zatozte? Ba, saku erutela, ez? Ados? Bai. Eta irabazkero? Islandiara bidaia. Geologoen paradisua, noski. Hango, zerak eta besteak, eta ez dakit izenik nik, baina paisaia oso basatia. Bai. Ba, ia oso ondo pasatzen duen, da ongietorri, deskerrik asko, tortziarren. Geizerrak adibidez hori bai, ezta? Bai. Ondo. Geizer baten pare. Geizerrak. Zakua, gaur, miluzen, jokoan, 23.900 euro. Oso ondo. Geizer baten indarra du, publikoak, Arantzako Barneteiko lagunak. Apazuek! Zauka prezio hori konek. Onak, Zauka prezio. Gainera hori naiz, Barneteiko errealitatea ere ezagutzen, eta ez bueno, gauetan, lotara zerutan joaten zarete, eta batek, laurden gutxitan. Oso, jende jatorra. Unai eta Unai, jari dira elkarri estrategia eta aipatzen. Ze proba aukeratuko dugu azteko? Potokumea. Potokumeak zuentzat, bikain, Asier eta Gaitz, zertan jarriko ditugu? Ikusi makusi tribuaren berbak? Ikusi, ez, Tribuaren berbak eurentzat, ikusi makusi Niko Taleire erentzat. Xiberrutz taldea, zeutzen dugu? Zer? Xiberrutz. Ez. Hauek xiberrutarrak, regea lantzen dute, oso talde ona, interesgarria. Ba, Honky Gina kantutik ateratako hitzak izango ditugu hemen. Jolaserako, eta gozen, Debora Asier, ondo. Ontza. Ontza, dirua, Sosa. iez egin. Txerkatu. Ondo ekaitz, Ontza. dirua, Sosa. iez egin. Eskapi. Ongi etorri, Onkijin. bilatu, Txerkatu. gerra, Gerla. erraz, Aiza. eta... Ezer? Deus. Ba, bezeta ulozo bat, mundu, Asier gaitzozeto. Niko Taleire, ba, Erasmura prestatzen Ginebra eta Pragarako, beharko dituzue, ez dakit txano batzuk edo, bufanda batzuk edo. Bai? Ikusi makusin, adi? Batetik 8. 2 bufanda, 2 zapata, 3 bufanda, zapata bat, 4 bizera, 3 zapata, bizera bat, 2 bizera. Zapata bat, Niko. 7. 2 bizera, 5. 3 bufanda, 2. 4 bizera, 6. 3 zapata, 6. 2 bufanda, 3. bizera bat, 5. 2 zapata, 8. zapata bat, 2. 2 bizera, 3. 3 bufanda, 3. 4 bizera, 5. 3 zapata, 2. 2 bufanda, Bat. bizera bat, 4. 2 zapata, 2. zapata bat, 4. 2 bizera. Erotu, Zapata iruan, nahiko lan, eta ere bi duzen erantzun dago, puntu, dago. Eta bertzotan, Unai eta Unai, kuadrillako lagunak ez? Edo bai? Klasekia. Unibertsitatekoak. Bale, argi utzi dute, elkarren mugak eta, baina kuadrilla bat dituzue, ez dakite arazorik izaten duzuen bizumak eskatzerakoan, kuadrillako lagunek afari egin genuen, eta bar. Ez. Bueno, txirritatxo bai. Erne, hemen txegitzak eta oinak. Eta guazen, kuadrillarekin afaltzera, Joan. kaina batez katu, Azkar. inork ez ditu, inoiz, Ikusi. ez hogei euro ez, 10. kontu ordaindu eta Gero.
Eskatua serre, Xamar. behin eta berriz tematuz Gero. egingo dizute. Negar. Potoren bat? Bai, bizuma ere falta egun. Ia? Kusi egingo dugu? Bueno, Hiruakatz eta post zuzena. 50 puntu nahi eta nahi. Asier eta Ekaitz, ondo hasi gara, Hasi bai, a ver. Segi, horrela da? Espero. Imintzioak, Niko eta Leire bestaldean. Lehenbiziko erronda prest. Guazen, denbora. Kotxen. Ondo? Gidatu, Gidaria, volantea, bocina. airbaga. Bikain. Oso ondo, Asier. Hilda, hotza, Hotza. Ez, Momia. ez. Lota. Konortea galduta. Logurea. Ia, Ekaitz. Logalea. Hori da, mareatu, Ekaitz eta Beatu. Logura. aldaketarik zure segundoa dira hauek, Ekaitz. Gozatu. Dozorroa. Ia, hirugarren aurreko. Batera? Igela. igela, Ez, Zapo. katua, txakurra. txakurra bai? Zakurra. Txakurra eta jabea. Zertan? Esoitzeko esaten. Zertan ari da? Erakusten. Erakusten. Eta, Ekaitz beste segundo batzuk. Ah, Lepako mine. ez, badiru di, bai. Gaixo. Gaixo. Bueta, Lekuen. Agorafobia. Agorafobia. Baina jakin behar da zer da. Hau da, zuzen, espazio oso irekiei eta... Irekiei Agorafobia, Bai. gaixotasuna. Agorafobia. Bueno, ia beste gaitz guztia pasaitu, bidean? Gaixotasunean nahi noa nahi hau, baina. Ah, ja. Nahiko. 40 puntu, 40 Dio, ekaitze dio, aldaketa beste... Mister, beste jokalari bat horrez. Niko eta Leire, aldaketa, zuntxan da orain. Unai eta unai, estaldean. Geologoek, egin jolaz beldurri gabe. Denbora. Ondo, Leire? Nekatuta, Bueno, Palo. aspertuta, zer da? nagia, Bai? Nagi, alferra. Alperra, bale. Bigarrena? Orraztu. Bai? Ilea. gomina bota. Gomina. Lo. Zombi bat. Ez da zombia. Sonambuloa. Bai, eta? Sonambulua eta... Non asustau edo. Bai. Nor asusta hau? Beldurtu edo. Nor. Nor. Joder. Nor. Berari, Sonambuloak. bestari. Bai, Lagunari. laguna... Etxean... Sonambuluak lagunari etxean Etxean non? logelan. Barruan. Bai, logelako laguna, bai. Nahikoa, eta... Gustatu zait, idatzita somnambulua. Enekien. Zu bar zara? Ni, ja, Zinen. ez, zorionez. Ah, Baina izan naiz, eta izan naiz, sonambulo ona gainera, Besteak beste, horrela bat kontatzea aldera, 14 bat urterekin edo, peiniskolara oporretara joan, eta esnatu nintzen hoteleko igo gailuan. Benetan? Kantzun ziotan. Bai, komuna eta lekuz aldatzen zidatenean, etxetik kanpo, hemendik, atea ireki eta guazten eta batean igo gailuan. soka bategaz gurazuek, bale? Ja parrandara joan izan kantzun ziotan, noski, Ah, bueno. aprobetxatu eta... Gau amaira arte, segi! Danak, iruroina puntu! Claro, orain, Eta Horrekin dugu literatan. Aitak azotak esan zuen. Eta txikia zenean ondo, baina handitzen azitakoan, zene, kontuz, Unai eta unai, hartu lekua mesedez. Asier eta Ekaitz bezalean. Eba, hiruko bat ikusten dugun. Geologak prest. Bai, denbora. Aba nahi. Ondo? Itxasua, Bai. buse hau, submarinismoen, arraina, algak, Oso ondo. lurra, mina, Ez. Unai bestekin juren bat. tabla beraltzau. Ez. Pixu gainen ipini, Zer da? pixatzeko makina. Baskula. Baskula, hori da. Azterketa, azterketako notaman, Ez. lanak zuzendu. Ados?
Faktura eman. Ez da faktura? Kontratua sinatu. Kontratua sinatu. Oso ondo. Ondo? Asmatzen ondo be bai, eh? Bai. Bai. Bombilla biztuta, ederto. Danak, 60 puntu. Erakuztaldia. Erobio ikusi dut. Pasilloa. Asko maite dutela. Ja, hori bagenek, emain, zer guzago, beira? Oso guapo. Abai? Guapuena da. Baina egin du horrela... Guapuena da. Lantaldeko guapuena da. Benetan? Benetan. Eroglifikoak. Asierretek aitz. Ba, oso ondo ikusi dut. A ber, oso ondo dauen. Bera, bera aldartez edo. Ia zer dakarren gaur. Asierrek aitz, lehenengo eroglifikoa. Denpora. Greziar mitologian ezaguna da. Pan. Bai. Pan. Pan. Panpina. Nordabekue. Izen bat hauka? Greziar mitologian, pan... Pandora. Pandora. Bai. Bai. Peter Pan eta bigarren zatia behar dugu, Pandora, esploratzailea zen, Pandora, baina atara dugu greziar mitologian kutxa zabaltzen zuena, Pandora. Ondo. Zalea zara, ekaitz, Dora, bueno. Geixo mitologia igual. Ala ere kontua, Honek kaxa bat Pandorak edo. zabaltzen da, bueno, emoten zaio lehenengo emakumia sortzen da bina, da dinotzei, zuk kutxia zabaldu bai, berak emakumiera da jakin mina dauka. Ezin duzu izan, jakin mina emakumia bazara. Zabaltzen da ordu munduko gaiz danak, emakume batek ekarrita. Oso irakaspen ona, oso irakaspen ona! Txalo ironikoak behar dugu kastetan. Zeus, oso irakaspen ona. Zeus, bezera ikipizka bat. Bada garaia. Asierteka, itzigarren eroglifikoa denpora. Zeruan ikusi genuen, Satelitea. bikain. Hori bai, Bikain. Iago Arrasate futbol entrenatzailea, Arrasate harraken duta sate. Bruce Lee, tea. Bikain. Amarrekoa. Bueno, edo unekoa, kasu honetan, bikain. Itriku. Niko Talaire, pare bat eroglifiko zuentzate. Ondo, trebiek zari, honetan? Bai, bueno, a ber, ikusiko Bai, dugu. bai, bai. Ikusiko dugu, lehenengoa denpora. Norena da autori? Az irakurtzen. Isabelena. Bikain. Podium baten postu ezberdinak ikusten ditugu eta az irakurtzen letrak Isabe Lehena. Lehenak daude, Isabe Lehenak. Bale, bigarrena, denpora. Egunak pasa ditugu. Olatu gainean. Ez, beste leku batetik az irakurtzen. Lain... Bai, Leire? Lain... Bai? Lain... Non? Lain oazpian. Antzera? Lain azpian. Lainopean. Bai. La nota iztiaren barruan, la, in eta opean daude, bikain. Ondo, Oso ondo. Baino hartetik. 1 puntu. Atan Donostiara. Ondo. Unai eta unai ze ondo bestiek, Zeuek? Beste. Ja, ba. Seguru baietz. Lehenengoa, denpora. Erabili duzun argudioa da, Hiru bez. ia zein, az irakurtzen. Zer behar Hiru dugu? bez. Zer behar dugu? Hiru gezerdi. Hiru ez. Zer behar dugu? Gez. Bai? Gez? Gezia, Zein? Jarrezko ikusten dugu urrezkoa, brontzezkoa, gez urrezkoa. Gezurrezkoa. Zein behar genuen gez berezi bat, nahi izan dugut urrezkoa esan da, gez urrezkoa. Unai, bigarrena. Denpora. Udan joan nintzen, Sing. bai? Sing? Singapurrera. Bikain! Mr. Bean, ingelesez hitz egiten du, ingelesez abesten du, Bai, hori da. Adierazi. Up filma urrera doa, aurum urreren zeinu kimikoa, Singapurrera. Oso ondo. Urrea presente, Bai. Bigarrena sartu da, 50 puntu. Ondo. Eta... Urrezko zazpiki bat. Oso ondo. Jarraian ilazkin. Inigo Muñoz Miluzea, Donibaneko jaietara gerturatu da. Opa, Inigo? Zan egitaragua ere. Oso bestelakoa, Gazteleraz edo euskaraz. Gazteleraz baitio, zazpietan, txorizada popular, euskaraz, zazpietan, txortaldi herrikoia! Eta esan du, edo bat edo bestea.
Aurrena txortaldia da gero txorizada. Txorizada aurrena da txortaldia gero ez dakit ba. Sekulako hau, Ba, txortaldi da. Bueno, euskaldunak, euskaraz, hau bainigo, egon dizula. Ona, txortaldi herrikoia. Guau! Mutrikun alakori gertatu da? Momentuz ez. Sostenana... Bai, ez da, sokamuturra sostena hori bai. Beko plazan sostena kendu, ezaztu hori. Eta miluzoko eskua ezaztu hau ere. Komo oinaren bila, mutriko harrak, honela diota, lehenbizikoak. Arte bat da. Ze izen du Gasteizko Aldezarreko horma irudionek. Zazpioialak, hiriko eunak, Gasteizko garaipena edo denboraren arira. Zazpioialak. Rodea? Hiriko eunak? Denboren arira? Bikain. Ondo. Zer horma irudi ederra tauz Bai. Gasteizen be. Geologia bide batez barkatu Gasteizen. Ez, Leioan. Leioan. Bokala? Ah. Eta aurrera. Entzun. Ederra musika, galdera dio. Gaur egun, zenbat kidek osatzen dute Orekate Ixa taldea. Bat, lau, bost, zazpi. Zazpi. Bi, hasi ziren, ez da? Bai. Lau. Gaur egun, lau. Bost. Bai, bakarrarekin txalapartatzeko, eskaz. Bokala? Segi balanean. Gutxi gora bera, itxaso azpitik zenbat metrora dago Marianetako fosako punturik sakonena. 9.000 metro, 11.000, 15.000 edo 21.000. 11.000. Oso ondo. Zuen, Honek ze beldurre moten dago. bai, Larrua salien, bat dalakon Everest mendirik altuena, baina Bera, berantz itxa. handiz haueti, ez? Hango animaliak eta. Geologoek zer diote? Ze beldur. Bai, jakin dugu erantzuna. Hori diote. Hasierak aitu akala. Geologoek diote hurrengoan aldera euri egiteko, ezta? Arte bat da, dio enuntziatuak, Asier eta Gaitz. Saiatu edo, laugarren errondara salto? Bai, ezta? Batzen bat. Entzun. I feel good. I knew that I wouldn't. I feel good. I knew that I wouldn't. So good. Ze hamarkadatako da James Brown musikariaren kantu hau. 60, 70, 80, 80eko hamarkadakoa. 70. 60. Ondo. Bai. Bokala? Arte bat da. Askatzaile trebeak dira hauek. Probatu nahi? Ez? Eski letra falta zait. Ez. Ba, Asier eta Gaitz. Eutxi? Zuena daukera? Nola deitzen da Aste Santuko lehen eguna? Kapirote igandea, inauteri igandea, igande beltza edo erramu igandea. Erramu igandea. Alde errekoa inauteri igandea. Bokala? Falta ez. Ez Ba, da hurik ez gurik? dago. Dena den, arte bat da. Zer? Ez? Sí. Probatu sikiera. Kafe... Kafesnea izot... Kafesnea izotz basora erori gabe botatzea. Aparretan, ondo! Bai! Kostata baina! Eben hako moina! Ondo! Nik hartu gero. Bai? Bai, sexuta. Gakoa da behin hasita botatzea. Ez erdibidean, pizka bat, ez. Kolpez, bota. Ondo. Edo bero hartu. Bero hartu. Niko leire bero-bero bigarren eskua, eta honela dio, beti heltzen da berandu. Hauetako zerritan ospatzen dira Bixintxo jaiak. Endaia, Baiona, Donibane Garazti, Maule, Lestarren. Endaia. Bokala? Niko eta leire entzun pelikula bat.
Ona. Ez? Ze filmetako soinu banda entzun dugu. Arriketarrak, Asterix eta Obelix, Scooby-Doo, Tintin. Asterix eta Obelix? Bai, horixe. Ondo? Onak. Pelikula ona. Bai. Onak. Pluralean, bai. Bokala? Eta aurrera. Ze urtetan ikusi ahal izan zen azken aldiz Halley kometa lurretik? 1953, 67, 78, 86. 78. Errebotea. 86. Oso ondo. Eta bokala? I. 2061 bat berriro, 60 pikoko zikluetik ez. Eta ikustagula elkarrekin idazki. Nik larata osturte. Bikain. Hortarako. Ah, bueno. Ja, gau pasak egiteko eta ez Bueno, dara hori egongo, egite da. Bai. Ez. Ba, aurrera. Niko Leire. Ez dut oroimen honik, neuronen mesedean, ez naiz, mozkortuko. Leirek badaki. Nola jarraitzen du ibuprofeno goizak abestiak? Astelenetan. Mozkortuko astelenetan. Ondo. Zezatek, bokala? Eta, saiakera? Bai, iratzargailua badauka, baina gorreria ere bai. Orduan. Oso ondo! Komodina. Unai eta Unai elkar animatuz, guazen komoinaren bila. Hau hirugarren eskua. Ez dago tragedia handiagorik. C koloretakoa da Nutri-Score sistemako B izkia. Gorria, laranja, horia edo berdea? Laranja. Berdea. Ondo. Bokala? A. Eskatu nahi? Bai. Ondo, erantzuna zuzena da. Entzun. Eta galderak dio, zein musikariren kritikak inspiratu zuen Gwen Stefaniren Hollaback Girl abestia? Noren kritikak? Mick Jaggerren kritikak, Cardi Birenak, Courtney Lovenak edo Justin Timberlakenak. Ja, baina bereari egindakoak? Bai, antza. Justin Timberlake. Eta erantzun modura abestia, ezta? Bai? Cardi B. Cardi B. Courtney Love. Courtney Love. Baina Courtney Love egiten zizkioten kritikak izango da. Ah, ja. Ez dakit. Karko behinen emaztia izatea sekulako kritikak. Agian horreitzik defentsa Gwen modura- Stefanik esango nuke, Ados, bestela. ondo. Bokala? I. I. Ah. Askatu nahi? Ere bai, noski Nahi baina. bai, baina. Probatuko duzu ez? Ba, Unai eta Unai. Zein pertsonaiaren panpina erretzen da San Joan gauean mundakan, beti ere. Eren sugea, alkatea, marinela, sorgina. Marinela. Asierrek gaitz? Bai? Sorgine. Ja, alkatea pixka gogorra, Bermionde bai? Sorgin gantzitzen da? Alkatea diot, Ah, zutara, bueno. bueno. Zai, demokrazia eta. Bokala? Ez dago tragedia handiagorik. Aurrera ingo dugu. Ez. Azkabingu. Askatu. Epa! Tontorrera iritsi eta bokata behean ahaztu. Opa! Zopin gaur! Mutrikura bigarrena! Eta markagailuak zein da zuzenen aurretik, adi, Lareu eta bi komodin mutrikun, atan Donosti 340 eta komodina, Lemoa Durango 460 puntu. Puntu aldetik edo zer gerta daiteke, abantaila, komodinak, batzuk. Hasi errekaitz, ba, sarearekin. Abiatuko zarete, zeuek erantzuten hasi.
Lehenengo errondan zein da zuzenan, jatorri Amerikarreko frutak dira. Txirimoia, marakuia, guayaba, gerezia, pitaia, mangoa, anana, melokotoia, papaya, aguakatea, tomatea. Marakuia. Niko Leire. Tomatea. Unai. Mangoa. Asia ekialdekoa daba, jatorriz. Asier Arkaitz. Zentro Amerikakoa, bai. Niko Leire. Aguakatea. Asier Arkaitz. Papaya. Niko Leire. Anana. Ego Amerikakoa, bai. Gure ez? Bai? Bi eta bi. Bi zuzenak, bi okerrak. Melokotoia. Txinatarra. Niko Leire. Vale, bata. Komodinata. Baina lehenengo bat dugu. Vale. Pitaia igual izera bat. Igual hori asiako, txirimoia esan montzei. Nazu, Txirimoia. Peruko handetakoa. Eta komodina. Eta komodinarekin osatu. Pitaiari ezkerren da 50 puntu. Niko Leire, eta zauek erantzuten hasi bigarren errondan, 1000 metro baino gehiago dituzten mendiak dira. Gorbeia, Hiruerregen maia, Erroilbide, Aizkorri, Santa Engrazia, Maiza, Pagasarri, Hori, Gamboa, Toloño, Añamendi. Hiruerregen maila. Euskal Herriko altuena, 2456 metrorekin. Nahi? Aizkorri. 1500 digora. Asier Arkaitz. Añamendi. 2500. Gorbeia. Ikain? Hori. 2000 digora, honek. Toloño. Zuzen. Gamboa. Leire. Azken zuzena, behar dugu? Erroilbide. 827 metro ditu. Komodina. Aiako harria. Komodina, Asier Arkaitz. Eta Maizako gailurretik, bai. 50 metro. Edo metro. Puntu. Mutrikura. Urrezko puntuak, Unai eta Unai, hirugarren taulan, Pixarrek ekoiztu dituen filmak dira. Errek, Tarzan, Chihiroren bidaia, Ratatouille, Toy Story, Cars, Soul, Up, Luca, Coco, Elemental. Soul. Toy Story. Coco. Up. Cars. Luka. Oso fin denak ere, Ratatouille. Azken zuzena, Komodina. Komodina. oso ondo. Azierekai, ondo, Komodina lagun beste 50 puntu. Markagailuak ondela geratu zaizkigu, 700 puntu. Mutrikuguna eta Donostia 230, Lemoa Durango, 260. Unai eta Unai! Lastima, miluzeko arrakalan bera erorez zaizkigu geologoak. Zer moduzkoa izan da, esperientzia dena den? Ondo, Polite. polita, bai. Bai, eza? Bai. Gero hori geratuko da. Klasean izendatu zintuzen horiek, datozela, erleboa eman. Klase ez emazaria? Fua, gintxi. Vamos bat. Ama piku. Bai. Ah, bueno. Beraz, deialdi Ondo. bikoitza. Danok lagunek. Bai, batetik, Ondo. matrikulatu geologian, eta bestetik, matrikulatuta gero, etorri biluzera. Unai eta Unai, eskerrik asko! Apazuek! Egote.
Ni luzeko klasikoa, azken aldian, Asier eta Ekaitz, Niko Taleire, aurrez aurre. Bueno, mutrikuarrak eroso gaur, ezta? Bai, Komodintxuak eta ondo erabili, zingak ezau. puntu sobera. Niko Taleire, zuek ere aurrera. Soberan ere... Bai, guztua. Pozik, Bai. prest? Datorren erako, Bai, prest. sokatira estua ikusi nahi dugu, erantzuten lehenak, Niko Taleire. Hartu lekua, eta guazen ba, sokatirara. Denbora, zein euskal lurraldetako herria da Zenotz? Naparra. Bai? Zenbat silaba ditu otorrinolaringo logo hitzak? Behatzi. Bederatzi ditu. Nola deitzen zaio bost aldeko poligonoari? Pentagonoa. Ondo? Eta zein kontinentetan jaio zen Isaac Newton? Europa. Europan. Zein taldetan jokatzen du egun LeBron James saskibaloi jokalariak? Los Angeles Lakers. Ondo? Eta zenbat kidek osatzen zuten Spice Girls musika taldea? Bost. Bost? Nork zuzendu zuen Mark Frostekin batera Twin Peaks telesail mitikoa? James Cameron. David Lynchek. Futbol amerikarraz gain, ze beste kiroletan egin dezakezu alley-oop bat? Saskioloia. Barrura. Nola zuen izena, betizu saioan Joseba Olagarirekin egoten zen panpinezko txakurrak? Oker. Oker. Ze herrialdetan du jatorria tximitxurri saltxak? Argentina. Ondo? Eta ze egunetan ospatzen da San Tomas eguna? Abenduak gota bat. Abenduak gota bat. Jarraitu atxotitza. Zahar, hitz, zuhur, Huts. hitz. Nor kaleratu zuen aurreko urtean hetero eleberria? Paso. Uxi Alberti. Paso izan da aurrena tamalez, zenbat minutu daude 10 eta laurdenetatik 11 terdietara. Iruita mabost. 75. Bizkaiko zein udalerritan dago, Igeretxeko bainuetxea. Orduña. Getxon. Zein euskal futbol taldetan jokatzen du Aimar Orozek? Osasuna. Osasuna. Eta zein txekturi diote beldurra blatofobia dutenek? Paso. Labezo morrei. Zein euskal lurraldetako diputatu nagusia da Eider Mendoza? Gipuzko. Gipuzkoakoa. Zein da Liberiako hizkuntza ofiziala? Libioa. Ingelesa. Sokatira kirol profesionalean zenbat pertsona egon ohi dira alde bakoitzean? 8. 8. Zein euskal udalerritako dantza tradizionala da kaxarranka? Paso. Lekeitio, zein errepikatzen da behin eta berriz Marmotaren eguna filmean? Eguna errepikatzen da baina... Harrapatu baitu? Zezokatira ikusi dugu. Ahozta baliku hemen, etxien bezeguru danak egon diela ian nor zelkatzen den, Niko Leire ez da posible, baina eusten diozue sokari, eh? Bai. Ni paiaudet, beak bazekin da, ni ja zeteratzen Ez zure burua egurtu, Niko? Txalo bero bat, Niko, te gani, Noski, ba. Gaur egun seguro. Hori da. Ederto, Niko Leire. Urrengo biluzen bestaltera bat. Apo, Nikote. No. Sendo, mutrikoarrak gaur ere, Ekaitz eta Asier. Ondo ez da? Ondo, gustora. Ze, arerioak ere zira bromotakoak. Ez, zira, gorra zunda sokatira. Baina, 8 lagunen indarra zira eginda. Horidek. Sokazuen aldera ekerri. Horidek. 8 lagun ere beharko ditugu zakua garraiatzeko. Espero. Zer pixon artian... Modaluko zarete, ez da? Bai. Tranquil. Gaur, biluzen jokoan, 23.000 eta 900 euro. Eta publiko ere indartzu, tiraka, Arantzako barneteiko lagunak. Batzuek! Beste gurean. Ekaitz eta Asier, irizale? Irietan gustora, irizale, zarete? Ni naixo herrixa. Gaixo herriko. Bai, ni oso sale nahi esate baterako. Irietan ibili. Gero kontua da, bisitatu. Bisitatzeko eta herrira paratu, bueltatza. baina gero... Hori da. Eta gero, hiri batzuk badauz oso jendetsuak dienak. Ia galdera. Irisa puergako irisa ondo, baina. Herriare, bai, Esate baterako, Amerikako estatu batuetako hiriburua zein da? Washington. Bale, eta hiririk populatuena? Nueva York. Orduan, hiriburua ez da. Hiri populatuena. Ekaitz Asier, ondo pentsatu? Gaurko galdera, hiririk populatuena, hiriburu duten herrialdeak dira. Denbora. Txina.
Paraguai. Bai. Kanada. Suitza. Armenia. Nigeria. Lituania. Jordania. Hegoáfrica. Bulgaria. Pakistan. Egiaztatu egingo dugu. Bostakatz. Nigeria. Pakistan. Hiru igual, Armenia. Labokatz. Igual, bai, aldaurentadik, Nigeria, Armenia, zein dira. Egin aldaketak. Beste gara. Seiakatz. Bai, zeintzuk aldaure bai, Txina eta Armenia. Lebanon, mendagan lau, Nigeria. Ekaitzazi erdenpora. Urrezko galdera. Estatu burua errege edo erregina da bitan. Denpora. Zemoz? Hirukoak. Azken segunduan aldaketa asko. Txina. Ez ezkoremuan. Hiriburua Pekin baita, baina hiririk jendetsuena Shanghai. Ez ezkoremuan Kanada. Ottawa du hiriburu, hiri populatuena. Toronto. Horixe. Ez ezkoremuan Suitza. Hiriburua Berna, hiri populatuena. Zurik. Ez ezkoremuan Pakistan. Islamabad du hiriburu, eta hiri populatuena berriz Karachi, 20 milioi biztanle ingurure. Guau, 20 milioi. Kasina. Badira batzuk. Bai ezkoremuan Paraguai. Asunción da. Hiriburua eta hiri nagusia, jendetsuena. Armenia bai ezkoremuan. Eta kasu bera da, Ereban hiriarena, hiriburuarena. Afrikan. Nigeria ez ezkoremuan. Lagos da hiri populatuena, baina ez da hiriburua. Abuja baizik. Bai ezkoremuan. Ego Afrika. Bai? Ez datoz bat hiriburua eta hiri jendetsuena, Ego Afrikan. Johannesburg da hiri populatuena, hiriburua ordea Pretoria. Eta Lituania, Jordania eta Bulgarian, Lagos, Vilnius, Amman eta Sofia hiriburu eta hiri jendetsuenak ere badira. Ekaitzetaz, herri 250 euro, ondo? Urrezko galderaren zain geratuko gara, eta ja 1000 euro eskuratzen ditugun. Estatu burua errege bergina dute bitan galdetu dugu, da ze bi herrialde diren jakina izan dugu. Aukeren artean, Ego Afrika. Bai? Kanadan eta Jordanian dute erregea. Ekaitza zer, denan galderetena den, Pixkanaka,
Iruko buruak bilatzen zortziran da berreita €1 gaira, 1000 luze egiteneko lehiak eta bendetxu honetan, bide bat. Erreginak zeue!